jaialdi honen hasierarekin ba diru sarrera berezi bat izan genuen inbertsioetarako eta hori aprobetxatuz ba egin genuen berritze planteamendu bat konkretuki solairu honetan hau guztiz bermoldatu genuen hemen horretikan genitun bi gela handi 18 plazatakoak eta gero komunak separatuta geletatikan separatuta. Erreformaren ondoren, ba, lortu dugu bi gelatetikan lau gela izatea pasagea eta gela guztiak dauzkate orain komunak barruan. Ba, erabiltzaileek gero eta gela txikiagoak eskatzen dituztenez, ba, pixkat horretara moldatuz ere gelen tamainare jetxi dugu eta 18ko bi gela izatetik pasagea edukitzea bi gela 12 plazetakoak eta beste bi gela, bata 6 plazetakoa eta bestea 4 plazetakoa. Eta noski, aprobetxatu dugu bai argiztapena orokorra eta egoe bakoitzaren argiztapena, estetika orokorra, irisgarritasuna oso importantea, gela bat adibidez osoki irisgarria izatea lortu dugu. Minus bat, solairuan aldiz, zaharkitua zeuden komun guztiak berritu ditugu. Eta, ikusten duzu bezala, pasillo hau ere berritu da. Eta azkenik, aterpetxean dagoen beste zerbitzu oso erabili bat, sukaldea dana, erabiltzaileen sukaldea, hori ere berritzea berritu egin dugu.